Ordu laurden falta da goizeko 9:00etarako eta jadanik dena prest dago. Giro oso giro ona da, partaidetza beste urteetan bezalako izan da ere, 9000 pertsona inguru. 9:05 eman diote hasiera urtengo martxari, helmuga betiko moduan Pagazarri. Ibilbidea ordea aldatu eginda. Nahiko martxa luzea izango da, aurtengoa. Abusu auzotik dijoa. Familian lagunekin edo bakarrik, bilbotarrek ez dute huts egin nahi izan eta zatirik gogorrenetan ere indarrak atera dituzte aurrera egiteko. Behin gailurrera helduta, deskantzatzeko ordua da eta giro paregabeaz gozatzeko. Eta hau guztia hobe 11:00 on batekin laguntzen badugu. Hartu du soldatxu bet eta ontxe bokadillo eta benga tragu eta ardot. Txorizozko bokata bat. Nik jandu de txorizoa eta mandarina. Goiztiarrenak berantz, gehienak gorantz oraindik. Denek ere mendiarekin oroar eta Pagazarrirekin bereziki daukaten lotura berretzi nahi izan dute aurten.